Amene peligron gisa ametxe zeuen. Amen. Osea, elkorretik hori parajioi elkor, Elgoibarko menditzi berutz, hortxe zeuen peligro, hortxe zeuen frentie. Hainbeste denpora negozan frentie. Da hortik etorte ziren balak, Markineko zeleire, bueno, Eusiek etxin da benin tantie, ulentzik etorte ziren. Balak, jarritxe. Zereko Santa Cruz, zeleiko horremitzi dagoen lekuen, antxe jarritxe egun baten. Orduntxe, gerri orduntxe, zer pentsau jarritxe gazentxeta, etorrenak guardo zelbe bat. Javier zeuken izena. ¿Qué hacéis vosotros aquí? Bueno, ¿qué? ¿Estad? A casa inmediatamente. ¿Por qué? ¿No veis que están cayendo las balas? ¿Qué balas? Upai, jarritxe gauzen lekuen, ikuste gendu zen, arbolan horrexek, apuntutu zela gautu zin beda. ¿Qué son estos? Da txaplastadak entute zen. Baina, gupeltute gendun ba, horre, zerien Elgoibarkotik beduzatu zela, gerri zatorrela ordu nahu. Jakin bez, da tranquilentxe. Daretxe gortotxok lekezoskun altzau, de derrepentinetxa, baina segetxik, gerri kurten da belako. Guke gerri zezani, pesek, bueno, da olentxeken dara ginen. Hortxe zauen peligro, Markinen. Aztuekin, geure guriene etxi rankileu edo kendu da antxe ipini ben, almatzen modue, euron gauzake, frentetik etorritzi, astua zetorte ziren, da han generu hartu, de akarregire, oitzetan akarregi, hori danoi dan akarregi. Elgoibartik azitxe, hori, bueno, hori bendizoitzan dana herri.